gaur kaletik hasten dugu bloga. Osteguna da. Eta guai ez grabaketa batera, klaketik. Eta hori kriston ez da itxen, espero nebana, baina asko zagixo. Eta behituk imuna da, eraztun. Bueno, enfokatzen bada. Eta hori. Horrek da ere, eta ez dakitze hau zeintzungo da, baina bueno. Noia maiderren bila, osea, bueno, bera atorren ere bila. Fetxian da errezigat croissant bat. Como una persona que soy. Eta goiaz, laudiora, que no me salía. Eta gero goiaz opaltzera binbamunera. Eta, bueno, etxe bestetarrak, kenaroa, eta hori, eta nik eruan bietko etxia. Behitu, garraio publikoan alde. Garraio publiko duinaren alde. A ber, zer, lortzen dugun. Ez da ikusiko ez horreko etxean maiderrekin, ekarri doztalako etxean, eta zuek, eske, me parece un sitio maravilloso da, super politxa, oza, behitu patixua. Oza, bueno, jate man behar bueltia kamaria, pero ikusi. Oza, deme daukazten arixo bat, eta bengo eaz barrura, eske eraputzen bezue. Eske nago living. Oza, bai, grabau dugu, super politxa, nire piba goztau jat. No maravilla. Bueno, Alixek nahi zebana, nire tako. Behitu hau da, Smash. La potola, tu. Hola, zuek. Emate hori komunikau bat. Baina eski kondo bi gauza bat, benetan aguna oso triste, baina oso triste. Eta gauzia da, kusio zue, behin mamuren afaldu agula, nik nukan kriston espektatibak, baina kristonak, otro nivel. Smash boom jateko, Smash burgerra. Eski ezin duzu imaginu, zinema denbora noian hamburguesa hori jateko zain. Pues, bueno, eskatu dugu, patatak, oso onak patatak. Kare oskue hamburguesia, aparte kristona zela. Moztu dut, hasen jaten, eta ez jatu guztau. Ez jatu guztau, porque, zeukan como salsa de arándanos. Ega guztau, baina zero. Izan da emajaten gara, eta sartu niz en bukle, en plan, modu ega gustatzen, que agobio, neukan kriston espektatibat, en plan, jarri niz, gaizki. Gaizki, en plan, zerten, en plan, ez noa jan, ja, neman urduri, gaizki. Kriston ma joia mandozta, karrik izaten eban, zelako joia. Oso, gaizki, eskerrakan ikan mandozta, bera burguesa zatik, baina ez neukan guztia, ja, neukan modo mal, en bukle, gaizki. Sin más, espero dut, beste aukera bat ematia, Smash burgerrei, no mainduz ez. Eta hori nahi torren kontatzera, porque zan dozte Andrea kontau. Eta ni, pues evidentemente kontau biot, porque es que es un drama, gaizki, fasadot, gaizki. Eta bueno, hori ya eldunez etxera, eta, hemen nagoela ja, erakutzi batzuet, azte honetan heldu jaten gauza bat. Dala, hemen nagoela. Zuek! Barkat, es que ez da monada. Bueno, a ver, da... Tiene historia. Nere mochilia olakua, en plan, suposatzen da mendira jutuko dala, bero, ni enizkuten mendira. Orduan, pues ez dut doztarako erabiltzen, baizik eta topagunera batera jotzera eta olakotara juteko. Eta, esan nire lehenko zinean, ziguan ja, gaizki ja, impermeablia esan. Eta orduan, eskatu nirean hau internetetik. Porque, ezimaz, ekonomikoa zan, eta da superpolitxa, eta... Pues hori da, kristona, oza, bain dago, como txikituta tiraketa, baina, superrondo. Ez dala superpolitxa, ezimaz, daugat kriston gogoa estrenatzeko. Eta hori, baitxiz, ez uzkuento, nire tristezi guztiakin, ondo loin, bihar beste egun bat. Izango da bihar ere, egunak argituko du. Outfit check. Eta pelura, porque menos pelos. Bueno, el resultado. Hau dago lan, porque gero matizatzen da nian geratzen daula. Bestela geratzen da como koloretan. Eta holan pixkat moztu dut gai goikua, oto geratzeko eta inditut zejak, porque... Txika, unos pelos tiene una. Eta hori, nago pixkat uorkin, gero etxetik jarraituko tela, baina bitartian, pues hay que aprovechar, tamen daukat ordenagailua, eta papeltxuak, y esas cosas. Ai, abare, lako kantzautan agon, ja, zeirak eta amarra. Ontxe bukatu dut, working, eta goza preparatzen. Beitu, gustatu eta erakutzi, bueno, bai, hoetik nima lanian. Nire amak izan kabezero hau, niri sinceramente,
ega gustatzen eso porque papel horrekin geratzen da como super iluna da nahi, no? Ez da etxegit. Bueno, hori, kalera noiala, mateo está bastante pereza. Aldatu meneiz erropas porque dauzkat honek eta finak dia, eta hori. Eta berri ikusten dute. Bueno, iber da, nireko herriako bat, Brasilen egon da napia denbora. Eta buelta bindala, eta hori da gaurko zibiatlene baldiz, bueno, bertetzen bada, klaro. Eta hori, gaurko azeneko azkeneko bat dala. Asi. En fin. Osea, zu blogera zoiaz, Claro. Hola, zuek. Ba, dite. Hola, zuek. Hemen gare behazainen maionito bat. Kriston ilusinua. Zuek. Egon ga jolazen joku batera, dala una maravilla, dala hau. Partiatan lau karta lurrian, oi, ikusi dut zaila. Eta benetan da, gizurra, osea, kartak eskutatzera. No me paga por la promoción, importante. Hemen dago, como no, beti bezala la señora. Eta hori, maravilla bat jokua. Oso gomendak. Egun non, goizeko ratzira kamar gutxi, osaltzen. Ezin askondo kontua da, Euskal Herriko eskubide sozialen karta ezagutzen ez duzuen ontzako, bada Euskal Herriko gehiago sindikalaren eta beste eragile sozial batzuen arteko aliantza espazio bat, sortu zena duela, igual amarrute edo horrela, eta gora bera esberdinak eduki dituena. Azken urte eta Hola, zuek, nago super emozi. Badakit gaurko gunea super gutxi islatuta geratu dela blogunetan, baina, bueno, izan da Asamblea Feminista Nazionala eta izan da kristona. Eski benetan, gaur bizi izan duguna historikoa izan da, eta uste dut Euskal Herriko feminismoan historian geratuko dela markatu da, uste dut, bai, berlatzen nago pixkat iguale, baina uste dut gaurkoa izan dela super garrantzitsua, eta kriston ekarpena izan dela mugimendu feministan dako, baitxa saretzeko gure artean aliantza horrek sortzeko eta ezagutzeko, eta como super guai. Eta, bueno, hori, gero bueltagoa Gasteiztik, eman dugu pasio bat, eta hori, eta bentsa etxean nago, eta os cuento más, pues, lasaitasunez azte burua, porque igual gauza batzuk ez dira ulertu, baina, bueno. Zapatuan atzauki genuen bilera potente bat, behasainen goizian, eta gero ikusi zinuten jende desberdina ginen bazkaltzen eta holan, eta hartu neban, hartzeko zirelako, kamiseta honak, ez que behitu que bonito, hau zeiaz total black, eta honekin, eta geratzen da super ondo. Eta gero, gaur, Asamblea Feminista Nazionaletan, erosi dut kamiseta hau, uste dutela dela superpolitxa, erabiliko dutela mogoion, eta sentitzot esatia gutxi geratzen diela. Hemen da denomizitzak erdigunean jartzen dau, eta atzian, marraski super txuloa bozea barkatu. Bueno, ez dakit enfokatzen da, pero eski barkatu, osea, maravilla bat. Eta hori, asteburua hau izan dela bastante potente, herriakoekin eta familixoekin nahiko gutxi ez desatiarren zebez egon naizela, baina, bueno, sin más normalizatu behar dugula bai, jende desberdinakin egotia. Militantzia hori badala, azkenean horrek bezure lagunak bihurtzen dira. Eta maitxirs, pues hori, nagoela superpozik, proiektu berri asko, datos, eta emozionauta eta gogotxu nagoela, no sé, es lo que hace el feminismo, no? Aliberian nago zonekatuta, así que, bueno, melagako dut bloga, espero dut gustau izana, eta ontxe, guazen ikustera noia, ez nebala ikusi ostiralian, eta hori, bueno, lehenengo igual bidixu editatzot, baina hori. Aio, urrengo bideora arte.